Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Kaixo, arratsaldeon. Gaur misterioaren ontzian hirugarren atalean heriotzaren inguruan arituko gara hizketan. Eta, bueno, uste dugu gizartian, gaur egungo gizartian tabua den gai bat dela, eta nik uste derrigorrezkoa dela honen inguruan hizketan itia, ezta? Bai, oso gai serioa dakau, eta, bueno, ez da askotan hitz egiten piztak bildurragatik, o errespetuagatik, o... Ja bai, hitzen beharra dago, pixka eta hausnarketa txiki bat behar du. Bueno, azken batean, zu jakin behar dezu, guk, gizakiak, iten gehala jaio, bizi eta hil. Hasi eta maitu. Orduan, da bizitzako beste etapa bat. Ezin gara izkutauta horretaz aldein o ez hitzein directamente. Gauzak beti errespetuz eta baina hitzen berda. Bai, azkenian, bueno, bizitza estandar bat hartu ezkeo, pixka bat, bueno, lasaitasunez hartu berda. Ez da, korri gain behar, ez da ies egin ere. Pixka bat, lasai hartu, onartu, oso garrantzitsua, etapa hori onartu inberda, eta mentxe gaude. Bizi behar dana bizitzeko, eta, bueno, amaitu berdanean, amentxe. Bai, lehen komenta duzu, jendeak ez dakit bildurra, igual, jende asko hiltzeko bildurra daka. Nik nire kasuan, bizitza atope bizitzen saiatzen naiz, aprobetxat eta aldik eta gehien, eta, bueno, azkenean bizitza da intsegun opari bat, eta aprobetxain berdana, behin bakarri bizitzen geha. Erez ez da alo loko eta dirudana gaztau eta zea, baina noizi hamin kapritxo batzuk, ez? Demora pasa horiek. Gure lagunon batek esan zuen baten lokalian da nahi asko guztu zitzaten, eta que seria la vida sin caprichos. Eta hoxe da, azkenean gogoan euki berdeuna. Bai, gero, egia da, hiltzeko modu desberdin asko da zola. Bai, hau gainetik horrela itzin lege, baina depende ze modutan, bueno, zerrekin aurkitzen gehan gure bizitzan, gauza diferente ikuste ja. Hombre, oso diferentia da, adibidez, zahartzaruan hiltzen zeanian, askotan ja iristen da adin bat nun ja organuak ez duten ondo funtzionatzen, igual arnaz hartzeko arrazua askazu, o nizakite burua jute zartu nian, daude gaixotasun asko, azkenian eriotzara ematen zaituztenak, ez da, igual Alzheimerra o gaur egun ere asko minbizia, eta mendin nahiko nuke minbizia pasaduten pertsona hoieri, eta minbizia pasatzen orain daude hor daudeneri, hemendikan gure animo danak eta gure respetu danak, porque da oso gorra. Oso gorra, eta, bueno, benetan holaxe esan daike guk ez dakiu zer dan. Ez da hori bizi arte nik uste ez dela jakiten, eta bai, etapa gogor bat izan berdu horrek, eta animo, eta eutxi horri, eta pixka hori lasai hartu, baina goguakin. Bai, bizitzeko gogua beti oki berda. Bai. Horre, rendiu iten basea, azkenean kaez. Bai, sinistu zeuengan, sinistu. Bai, eta gero daude tamales, beste eriotza batzuk, izan da izteke igual istripu bat, ez dakit autoistripu bat, edo olaneko istripu bat, edo hori datoz abixau gabe. Bai, zoritxarra eukizkio. Bai, eta izaten da kriston mazazua, familiantzako eta danentzako, ez dezu espero, eta derrepentian igual jaso nahi ez desun dei hori jasotzen dezu, eta zure buruak ez du asimilatzen. Horrek, prozesu horrek asko irauten du. Zeuk azkenian, horti, istripu horretatik eta ondo bat gaizki, eriotza aurkitzen badezu istripu horrekin, zeuk igual ez dezu asko antzematen, baina zeure atzetik laituzunak, hor dei hori jasotze dutenean, egun, momentu hori bizitza osorako gelditzen da grabatuta. Baina, esan bezala aurrea behitu behar da, eta hor, momentu alai horiek eta gogoratu, eta hori, amendikan animo asko pertsona guztioi. Bai, gero oso gogorra, eta gaur egun ehunekua igotzen nahi da, suizidioen gaia,
niri iruditzen zait, oso horra. Puntu hortaino iristia, eske... Hori itia hautatzen duanak, ez dakit bere buruan zehongo da, baina oso gaizki egon berko zan. Kasu askotan gaina izatea, izatea bullying, beste kanpoko faktore horiek eta pixkat. Bai, azkenean ikustet izatela mix bat gauza askona, ez da? Kumulo de cosas, kumulo de... Bai, eta, sorion ez aigu tokau hori bizitzia gure gertutasunetik behintzat, eta niri asko kezkatzen hau, orain bertan dauden zenbakiak, notizitan esatizuzten, hori euneko horiek, ez da? Orduan, oso garrantzioa iruditzen zait, profesional baten gana jutia biharra daunean. Porque gaur egun daude osasun mental afektatzen duten gauza asko, hemen ez dakit 21. mendeko superficiala gehan horreko, ez dakit zerrek afektatzen gaitu, baina profesional gana junin behar da, bestera gero, hautako gauza gertatzea. Nik uste gaur egunean poliki kontura gaben, ez ni pasaz, dano pasaitu denbora txarra, eta ni txigian nintzen da, nun ulertzen hori depresioan, eta esatezu, ni depresioan, deke, hori, ez tezu ulertzen zer da, baina poliki basuaz murgiltzen hola, faktor horietan, eragin iteizu eta konturatu gabe, ja poliki basuaz bera, zuruan bera. Bai, eta gero zulo hortan sartzen beste zirkulo bizioso hortan, eta ateatzia oso zaila, zure kabuz ateatzia, berdezu kanpoko laguntza. Eta ez berdezu lagunen artean edo etxian topatzen, nik uste kanpora jumertzela. Oantxe esan dezu gauza politxa. Azkenean bai gaixotasun euki, bai zure zenide o gertuko batek istripu euki o edo zer dala eta beti gogoratu zeuen albuan dazkazuenak hortxe ongo jala eta seguru azkenean hortxe helduko izuela eta zulo hortatik ateatzen asko laguntzeu. Bai. Azken finean, zenitarteko bat edo lagun bat edo hiltzeanian lagatzen du kriston utzunia. Bai bakoitzaren eta bai familia artean edo kuadrian o lo que sea. Adibidez hori askotan notatzen da igual Gabonetan. Imagina urte baten amama edo aitxitxa dago, eta urren urtean ja ez dago mailan. Eta horiek izateia data batzuk oso seinalatuak, nun familiatan elkartzen dean, eta hor bai notatzen da gabezia hori. Bai, aurki hutsa, hortxe eukitzen dugu, baina baita ere esan berra dakau, poliki-polikire heldu egiten gehan einian, pixkat mentalizan berra gala, geure albokuei eta etapa hori ere bai, dan hori aiauko zaku. Lehenu gero txio, baina aiauko zaku. Eta gero, hilda gero, zea izatea, horre egun batzuk nahiko puñeteruak, zea otea tanatori bat, eta funerala, eta gero, ez dakit, bakoitzak hautatzen du erraustia, edo horsketa itia, eta... Bai, gaur aukera asko dazkau. Aukera asko... Bai. Eta horre ematea batzutan, esangoet, zerri buruz egia, tanatorioan, igual, gautezea horre familia artekuekin da, ezagutzen ez tezun jendia igual etortzea, imaginau, zu gautezea, familia arteko horren aurpegia ematen bezala, baina igual ez tezu izerta ezagutzen da. Hor topikuak egotea, igual, no somos nadie, eta siempre se van los mejores, eta askotan, esateizue, esatiarren gauza asko. Ez zaude hor gauza egin entzuteko. Eta nik ustete jende asko ere ez dala ausartzen jutera zuregana ez dakilako zer esan. Azken batean, egoera hortan da norbaitek ez du berri zer esatia. Jun, da besarka bat eman da horrekin dana esate jozu. Bai, bertan ikusita nahikoa. Porque askotan hori esateizu eta zurtz hor entzun da esatezu. Bai, eskertzi zut etortzia, baina hoxe esan bihar nuena. Bai, hori da bihar desuna. Jendian urbiltasuna eta jendian maitasuna. Hore nahi ez dat bate gustatzen, hortxe zoz, eta gogorra, eutzi eta bestia, eta animoa dia eta eskertzea, baina nahi benetan pixkat behak aiten dit. Hori, ze gaizki eta gaizki altzea onda. Bakio gaizki zabala eta, bai, hilinda. Gogoratu momentu ona, pertsona hori hortxe dakazu, zan alda kuerpo presente, eta bestia, o bintzat, besami atmatea diguena, eta kiston pertsona zane. Aura eta pasaginun, eta anedota honak eta hortxe doz, pixka komentatzeko, eta momentu tristia, momentu alai, edo pixkat komodua baiteko. Bai, nire ustetan hori aklabia. Gehau
pertsona horrekin bizan desun gauza honekin, eta hori banedotak, eta gauza kontau, eta inkluso parritiare oso ideia hona da. Jendia gotea pixkat petralduta, eta ez, porque triste nao, eta hoxe, triste zaoz, pixkat alaitu inbertzea. Ez zaoz inortaz parreiten, ez ize. Zaude pixkat zure sentimendu horiek azaleratzen, da ona izata pixkat parre batzu botatzia. Bai, kulturalki azkenian gu pixkate anklauta, osola pixkat hori prozesua daka, utarato isua, pesamia eman, gio funerala izatea, Elisa jun, pixka momentu tristia, gaina Elisa askotan izatea paisare pixkatola, luzau ite, eta ez da momentu atortako, igual, ospatzeko bizitza ospatu behar da, pertsona horre bizitza bere bizitza indu, izalek istripuatik, gaixotasunatik, baina pertsona hori bizi inda, eta bizi izan ditunak gogora inberdia. Bai, nire pertsona nahi izketan iten, iruditzen zait super hotza, igual kanpaiak deban izaten dira, hori, funeralak zazpiretan. Eta hori, zazpira posgutxio, ez da zeitaten kanpai horiek jotzutenak, dia, aiatezatzu da, jende pila bat plaza sarrian zuri beira, eta dakazu kriston presioa, bezala ez da, kanpai horiek, kriston isiltasuna. Kanpaia bakarrik entzutea. Eta entzutea hori, eta sartezatzu, buru barrura arte, tio. Bai. Gero, Elisan sartuta, hor da, usai raro bat, hori bale, aztertzekoa. Elisako usain hori zeda. Ikuste zue, entzuliak azkenean gai gogor edo serioetan bai misterioa dazkau, eta bueno, horrire heltzekoa da. Dana arriskua, Elisa gehienak arriskua dira, bate hongo dagoela urrezkoa, baina beti danak usai iguala dake. Bai, usai bat, ez da git. Oso ona ez da, Elisa usaina, baina. Elisa, bai. Ez da kasu zerrekin konpara usaino hori, ez da git. Horbetan zetan nahi dian, ez da gizeituten, baina. Ez da usai txarra da, peculiar. Osa, azkenian hortxe zoz, da zatezu. Hola, freskuriare otea. Bai, freskura, bai. Joder, amen, ambientador, o incienso, batzuk esango de, eso es incienso, yo ya sé, yo voy a misa lo justo, seguro. Bai, eta gero, segiara, Elisa barrura, hor bankuan eseri, nahiko gorra izate baina banku hori, planua, eta ipurdia karpeta esalgatzen. Eta apaizan txapa, aguantau, berroi bertagoz minutu, deban suertiak hagu, patxi dakagula izpitarte, eta bintzat tipo alaia eta humoretsua, eta bintzat ondo eramatezu mesa hori, baina segun zein dakazu, nik aipatu berra dakat, nire aitona goindala bi urte hiltzan, eta eske, moain oso presente dakat, eta kriston mesa ona intzun. Benetan, kriston, ez dakit, gogorapen nola zatea hori... Bai, horitzapen oso ona dakat, oso mesa ona intzun, da eskerrik asko emendikan. Bai, patxi artistak hau, eta hor, alde hortatik suertiak hau. Bai. Eta gero, nahi pixkat fastidiatzeiten, ni mesetara ja, nahi asko juten da. Ja ez, leno igandero. Titular. Lengo urtera arte, igandero. Eta ja, aurten ja, lagain dio jutiari. Titular de los domingos. Bai. Hor, abestiak aldabituzte. Aldabituzte abestien soinuak, eta hor, zeinek eragitzeu. De repente, bizitza guztian berdina izan abesti bat, aldatzia. Ba. Ez dakit, igual, ze juntatzea, bertamarra pespiku hor loiolako elizan, da, venga, itzein ingo dugu, ze abesti aldau. Kebedo bat atei, guke beste bat. Atoma posako. Zuzua ez da esatezua, bintzat, lau bosta abesti jango dituto. Osana zeru goienetan. Hori, betikoa di, baina. De repente, astea sonatzen da, ostia, Osana zeru goienetan dago, baina beste melodia bat egin da. Jode, hau uste nun banakila eta ja ez dakit. Remix. Bai, aintza zeruan jaunari, eta bakea. Bueno, hoiek. Bai. Esatezu, baintzat lau bost jakingo ditut. Osa, danak, alboan ikusten dituzu betiko titularrak, oie bai diala titularrak. Bai, nire veteranua, laro gehi urte pasatxo dazkabe, eta oie dazkibet danak. Baina oie juteia hortak, igandero, faio gabe. Oie, kantak ikasi da guteia. Bai. Gero, beti dau, komodina. Gure aitan abestia, hori ezin dut alda, porque hori aldauko balute. Arriba. Bai, esatezu, ze tipo eliskoia nahi zen, tipo. Gure aita zeruetan zerana, dakizu, baina abesti osua dakizu, eta esatezu, el puto amo, oza, ni... Horzea faltada. Ni oio kristaba, ni gehiago ez dago, Horzea faltada, titularra dienak eta otra, eta hoxe, tak. Bai. Gero,
kusida bezala, horre, paki amate jozunean, ai maitasuna, bakearekin batera, eskaintzeko, eta horrek abesti horrek sonatzu banean, ze amate jozu bakia, ondokuari, eskua eman, hola, eta igual besarka bat, olo que sea, eta aurreko filan, eta de repente, holako baten beitzezu atze euska, eta ikustezu igual, 80 urte pasatio azkan, emakume bat hor, besua estira, eta zuri baki ematen, eta ze da? Bere inguruko 50 pertsona eman dio pakia, eta zeu gehatzea. Ezin du egon pakia eman gabe. Esatezu, jode, que pacífica. Bai, jo, que paz emite esta persona. Bai, igual, besotik aneldu, eta estira eta igual, bere besua. Baina, hola, jalatzizkizu, hola, badia, esku, lau biatzo da, trot, hola, biun, da, zatezu, horri fuertes duezkio, badi joa bera, eta bueno, zeu saiatzea, hola, fila bat pasatzezu, besua, eldu, suabe, eta pakia, eta hor, diagonalian beste batik gizon handi bat, o, igual, semia amalauntzen, da, eman da, hola, handikote bat izan ezko, eta batzutan izatea, izardia eukitzekoenak. Igual zeaite izo. Igual emate izo, aldi berian, pakia eta izerdia, hori, enpak jutea. Bai. Osea, igual zea da, agua de Dios, urbe inkatua. Bai. Urbe da inkatua, jode. Patxi, mesedez, horrengoen toallita batzuk utzi mesetan. Beste egitakoak, jatetxitan emate dituzte hori, gamba janda gero, oietako garbitzekoa gaina, tejan aroma limon. Oietako batzu patxi mesedez debako lisan, jende izerditzu antzat. Ez, pixka serio jarrita. Bai. Osea, pertsona hilda gero, pasau berdezu dolu fase bat, ez? Netzako ez dakit, dolua da, galera bat dakasunean, ez dakit, pasatzezun prozesua, bueno, horregotea denbora, ez da, eriotzakin bakarrik, hori edozein galera dakasunean, alda izan, lana galtzezula, o harremana, bikoteko harremana, hori ere gogorra izatea. Eta, bueno, dolu hori pasau inberda, eta jende askok ez daki eramaten doluko faseoik eramateko era edo. Hori azkenean, egoera onartzia, egoera situazioa hori denbora aurra dijoa, eta hori onartu inberda, eta hori gogorra izatea. Bai, eta jakin behar dugu, galera hori sufritu duan pertsonakin nola jokau. Porque askotan iten dugu, urbildu biharrian, nola ez dakigun nola jokau zer esan, urrundu iten dira. Eta hori oso negatiboa pertsona horrentzako, porque gehatzen da, sakan pena horrekin, eta gainea tristurakin. Orduan, ez dakit, alda hitzegin lasai, oza, hildakuari buruz hitzeitia ona da. Eta gu pentsatzen du momentuan txarra dala, o kalte ingo jola. Todo lo contrario. Hitzein inberda naturaltasunez, errespetuakin da, jode, hau eta, sin más. Osa, eske, lehen esan dugu, anedota kontau, planakin, ez dakit, pertsona hori etxetik anatea, pertsona hori alda murgildu, zirkulo txar horretan lehen esan dugu. Sartza zulo horretan, eta, jode, depresioan erori eta atera. Zesa, bere laguna, atera etxetik planakin. Ez dakit bueltatxo bat, ondartzatikan, ez dakit zer gauza. Urbildu... Galera hori biziri mantendu, pixkat, bueno, beak normaltasun ez ardezan. Bai, konstiente geha, galdu indezula pertsona hori, asko maite zenula, ja ez dala gehiago ongo, baina hori ez da aldauko, hori hola gehauko da betirako. Baina bai aldezuna da behintzat, buru altzau da beste erabaten eraman, beste humore batekin hartu, ez dakit nola, bakigu gorrala. Danontzako izan da, bukere pasau deu, eta, bueno. Eta, geho, pena asko mateiten anei da, karo, askotan imaginau, zura itxitxa, ez? Karo, zuka itxitxa galdu ez lo que sea, baina zure amamak galdu du bere senarra eta bere bizitzakoa izan da gizona. Orduan, askotan, ez da gure kasua, baina gehatzeia aitxitxa do amamak edo bakarrikan. Kompainia gabe, eta ez dakit, igual egon goia familiak hoien seme alabak ez dakaten atratu asko, beste herri baten bizidenak eta hor ja islatzen da bakardadia. Porque ja, pertsona hori lehenbeintzat norbaitekin bizi izan da, pasatzea bakarrik bizitzea. Eta juntatzen zaio,
galera bakardadiakin. Eta izaten da egoera bat oso tristia. Nik ezautu duten gogorrena, eta ez lehenengo pertsonan, eskerrak, eta egurra ikutzet, esatea tokar madera. Bai. Baina gauza da hori zenarra o emaztia galtzia o hor gogorrena beti izan da. Seme alaba bat galtzia izan dela gogorrena. Baina baita lagun baten galera ere, bai, eriotza. Azkenian emaztia bizitza osua zautu du, bizitza osua ez, etapa bat hor gazte etapa hori ez du ezautu, baina beti bizitza osoko lagunak hortxe ondia. Eta orduan hoien galera nik kasu bat pare bat zautu ditut, eta oso gogorra izan dira pertsona gintza. Eta bueno, pixkat, normaltasunez hitzeitia eta asko lagundu du, asko bai. Bai, eta nik hori, aipatutako jende bakarrik geratzen jende horreri edo, esango nien seme alabai o geratzen familiarrei, mesedez, konpainia itia, noizian behin bizitan juntia, bakit igual batzuk, gero amaitute, ez dakit, residentzian. O bere etxian, baina igual zubizitza beste leku baten, igual urruti, o lo que sea. Aldanian, telefonoz deitu, idatzi, bizitakin, ez dakit, eozer, pertsona hori bintzat, pentsona hori jabetu berda, ez da hola munduan makarrik, bestela eske, bizitzeko gogoa ere juniten sako. Esateu, hemen ja, ez da tixerriten ja ni bakarri lehen, gizonan akano, emaztian akanda. Gero konturatzea, pixka deia junda, deia etorri, da pixka pertsonia bajatzen dihua, eta bueno, alare hortxe onbiarda, saiatu deitzen, da hortxe mantendu. Bai, azken batean, osea, pertsona horiek, imagino, mamak edo itxitxak edo, eman dute behaien bizitza, familiagatik. Osea, gu geranak oiei esker. Eta familia sortu dute, guta zaindu dute, guri hezkuntza behaik eman digute, eta sakrifika dituzte seguruenik pila gauza guregatik. Orduan, ze gutxio behintzat eskertzeko pixkat konpainia une horiek, behintzat, ez dakit, residentzen dagoela, jun residentzia, noizian behin, ez da bihar egunero jutia, edo ez dakit zer. Behintzat horre hon da aldana transmitio. Eta ez dakit, nik uste eta azken ideia honekin gaurkoz hemen lagako degula. Bai, bakarrik hori, hoiz esan beti aurrea egin, da apoiatu zuen inguruetan. Bai, aberre, eriotza badakigu gorrala, da gogorra danentzako. Batzuk igual bestatzu baina sufriuko duten, gogorra danontzako da. Eta bueno, guzei haugea honen inguruan izketan iten, beti ere errespetutik. Bai. Eta ez dakit, nire ustez da oso importantia. Honen inguruan izketan itia, sentimentuak azaleratzia. Bai, normaltasunez itzen, lasai hartu, eta bueno, bihar dana eskatu gainea laguntza, ez da izapasatzen, laguntza eskatziarren. Bai, gure ideako ezian, honen inguruan da... Pixa, momentu alai bat dutziz, pixa mesetako asuntuak itagola, eta Elisari zose tan falta badiogu, barkamena eskatzen diogu pixkate. Katxondeo pixka beti datorron eta hor sartu egu jostoratzatiak pixkate Elisako abesti horiekin. Parre pixka ditene jakin, berra, momentu txarrendan, hori izan bezala, esan dugu, hori komentau dugu. Eta ikusi ezue, hola, tako lakuina sartu dugu, Elisan, laguntzakin, bere laguntzakin. Elisan laguntzakin. Ondo, segita, izan utxa. Hoixe, venga, animo. Okerkale irratia.